monjetan egin ditu ikasketak. Erizaina izango dama bezala, erriko elizan ezkonduko da. Baina Mariak badauka etxean, kontatuko ez duen sekretua. Asira beste norain dela gutxi, montatu duten eskataldean. Kidun uniformea, noiz iritsiko berriz ostirala, berriz abesteko lokalean. Baina Mariak badauka etxean, jantziko ez luken beste jantzia. Eskalaukidun tiranteak eta Martins botak erosi berriak. Dantzatzeko Thank you.